Gaizka Maiza, 20 urteko jokalari ibartarra, Retabet Gipuzkoa basketekin ari da entrenatzen azken egunotan. Duela urtebete, take utzi eta Azpeitego Iraurgi taldera joan zen. Bertan, Zilarrezko Lebligako igoera fasea jokatzea lortu du aurten. Orain, gorengo mailako talde batekin entrenatzeko aukera dauka. Bere saskibaloi ibilbidea ezagutu nahi izan dugu. Hasieran hasi nintzen Tolosako futbolen hasi nintzen, eta gero takin jo nintzen, kadetek, juvenilak, eta aurreko urten eba iritsi arte, eta gero ebatik aurten Azpeitin izan naiz. Udaran ja 20 temporada Tolosan bukatu genunen, uste Azpeitiko presidenteak Tolosako koldo presidente ditu ziola, eta koldo honekin kontaktun jarri izan, deio intziela eta nitan interesauta zeduela. Eta gero hortikan aurreako guztia nik itzein nun Azpeitiko presidentekin, Azpeitiko jendeakin, da holaxe sortatu zen. Pertsonalki nik uste oso positiboa, azkenen pixka igual bildur pixka bat neukan, maila emango nun, nola gokituko nintzen maila. Eta egia esan, hasieran kosta intzaiten nire jokua bilatzea, o bintzat, talden integratuta eta ondo sentitzen nintzen, baina gero jokua eta desberdina, eta orduan hasieran kosta intzaiten, baina gero nik uste bigarren bueltatik aurrera, pixkat nire maila gertuatu nahi zela bintzat, eta nik uste balantzea oso positibo egitete. Nik uste ez dutela asko aldatu lehen urtetik neukan jokua, baina nik uste gauza batzuk ikasi dutela, adibidez, temporada hasieran igual Azpeitin baloi gehiago galtzen ditun, da guain adibidez, bigarren zea honetan ez dute igual hainbeste baloi galdu, gero erabakiek hartzea bai oso importantea, erabaki honak hartzea, eta nik uste igual pixko bat ikasetela, guainik asko faltatzen ikasteko. Saltoa azkenen, aparte Espainiar estatu oson jolaztezula, eta leheno jokatzen genuen hemen Euskal Herri mailan, da Kantabria eta hor. Eta biajetaz aparte, maila eta jokuan maila eta nabaritzea. Batez ere igual barruko postutan esango nuke nik gehiena nabaritzela, ze nik uste hemengo ekipo guztik herri bakoitzetan ez diazitzen igual 2 metro eta 5 zentimetroko jokalarik, orduan juteia hoien bila, justu falta zaienan bila osatzeko plantilla edo. Eta barruko joku nik uste kriston diferentzia notatzea, eta bestela jokun azkartasuna eta beste habilidade batzeko. Justu Azpeitin temporada dukatu genuen okerrez aliman aurreko aste arten, eta urrengo gunen justu Azpeitin etxen neola, dei bat jaso nun, eta numeroa deskonozio enekin zintzen, eta hartu nun deia, eta esan ziten, GBT-ko entrenatzaile laguntzaile bat zan, eta esan ziten, entrenarek esan ziola nekin kontatzezula entrenatzeko eta entrenamentuan laguntzeko eta hori. Eta kriston sorpresa jaso nun, oso guztua. Eta hoxe, guain disfrutatzea. Kriston ez usteko, nien espero gaina sofan neon lasai eserita, eta nien espero inundik inoak dei hori. Eta, guain GBC-en jokalari asko lesionatu daude ere bai, eta horrekin nik uste lagundu itelare bai pixkat, baina, kriston ez usteko eta kriston poza bai. Entrenamendu nik uste betiko ariketak eta egititula. Ariketa eta ditutan, baina gero, fisikoa, ematen azkartasuna, defensa eta batez ere, inteligentzia eta, nik uste askoz garbi jokatzea da, bakoitzak bere posizioa dauka, eta horiek errespetatzen ditu, besteen espazioa inbaditu gabe, esaten bezala, eta, baloia azkar moitzea, defensan intentsitatea eta fisikoa ere bai. Barrutikan letratan, barrutikan igual dago diferentzia, baina kanpo jokalarik bai indartzu dira, altu dira eta diferentzia ere bai. Nik pertsonalki ondo ikustet bestuarioa ez, positibo daude, baina badakigu egoera oso zaila dela, eta bukera arte badakiguten amango dula, eta bukera arte saiatzea oso zaila dago, baina ez da imposiblea, bukera arte saiatuko gala fijo. Noiz jarri guendikan etorkizun demitzatzen, guendikan nik uste temporada duka eta bizkat lasaitzeko momentu hortan nagoela, baina ez dakit, guendikan ez jarri pitzatzen etorkizun ez dakit. My whole situation made from clay dust.